Egunon eta ongi etorri lehen hezkuntzako 5. irratsaio honetara. Beste behin, gure herriko eta eskolako kontuen berri emateko asmoz gogotsu gerturatu gara gure estudiora, martxoak 28 den egun honetan. Eta 2025 honetako martxoak 28ko irratsaioa dugu hauxe. Eta ohiko moduan, gaur ere hemen gara egunari ukitu berezia eman nahian. Soinu teknikari lanetan, June. Eta gaztetxoen bidelagun mikrofonoaren beste aldean, ni neu, Tania gaituzue. Goizeko 10:05 dira, eta gaurkoan ere esasutari lanak egiteko asmotan eskolako ikasle talde bat gerturatu zaigu estudiora. 5. A mailako taldeko ikasleak hain zuzen ere. Egun honeska mutilak, nortzuk etorri zarete gaurkoan? Arabia, Ainhoa, Noel, Noa, Izadi, Izaro, Jason, Kimberly eta ni neu, Unai. Ongi etorri gure estudiora kuadrilla. Amacho gaur nahi dut fandango, que vengo con todo el comando. Ta mundua bukatzen bada, que nos pille bailando. Depositoa ezin bete, egunero lanean tatxidoak zarete. Ding-dong, llegó su paquete, beste txoio bat internet. Gure irratsaioari hasiera emateko, eguraldiarekin hasiko gera. Jada martxo bukaeran gaude eta udaberrian sartu berri gara. Egunak luzatzen hasi dira dagoeneko eta horregatik asteburu honetan ordu aldaketa dugu. 2-3 izango dira, beraz adi orduarekin. Asteburuan zer nolako giroa izango dugun jakin nahi baduzue, entzun ondo, Kimberly bera emango bait digu honen berri. Asteburuan ziurrenik erio egingo duela eta 17 gradu izango da. Gehiena eta baxuena 9 gradukoa izango da. Bihotza guzti, elurra mara, elurra malo. Mila esker, Kimberly, ondo? Bai. Bai, urduri zeunden? Bai. Bai, eta orain? Ez. Oso ondo. Ez dakit konturatu zareten, baina gaur, irratsaio gidari bezala unai dugu. Gaur, ni laguntzailea izango naiz. Jarraituko dugu aurrera unai? Bai, a ber, guazen aurrera. Eta gaur, jangelan zer dugu bazkaltzeko? Arabiak gaurko jangelako menuaren berri emango digu. Aurrera! Lehengo platera patatak errioxa erara da. Bigarren platera arrain fresko arrautz estatua, fruta freskoa eta ogia. Eta zeliakontzako, tortilla, patata, kulatxorekin. Bigarren platerako ensalada eta postrerako jogurta. Honegin. A ber, gauzatxo bat mikrofonarekin arazo bat eduki dugu eta berriro esan behar diguzu zer dugun lehenengo platerarako. Arabia, hemen. Lehengo platera patatak errioxar erara da. Eskerrik asko, Arabia, oso ondo. Ze ondo ari geran. Bueno, gustura ari zara unai? Bai. Bai. Urduri zeunden hasieran? Bai. Eta orain? Lasaitu gea pixka bat? Bai. Gutxiago. Bueno, oso ondo. Herriak gaztea arruntari, Julen Xabier Iñaki Andere Tomatxin, gauza ederra denik ez dukatu neri.
Goizian jekitzian lehenbiziko gauza, Instagram irekitan olako zalantzak, neskagazte politxen argazkiak latzak, reakzio pare botata sartzen aiz saltxan, reakzio pare botata sartzen aiz saltxan. Oetikan altxatu tarmairu aireki, prozedura ura urertu ezinik nabil, lurrean hautsa hartzen arropa ugari, usaitxarra izurtzean eta ez jartzen larri, kolonia pizko batak kalera oso mani. Memi bat egiteko ez noa oso mantxo, sei kolektibo jo eginan induten atzo, Ronaldinho bezala ez begira eta iso, nahiko daukat burutik izateaz gaixo, nahiko daukat burutik izateaz gaixo. Kalera irtetean hau da komeria, munipapare batek geldi nautenian, porruak armak edo beste zerbait bila, nire biosolana aurkitu ezinan, vitamina faltan abaritu. Eta hemen izadi dugu txiste batzuk kontatzeko. Hortzetako eskuila esaten du batzuetan, lanik txarrena dudala pentsatzen dut. Eta komuneko papera esaten du, bai? Zer esaten dio arrain bat beste bati, badakizu 2 segunduko memoria daukaguela, eta beste esaten du, zer? Asmakizunen txanda dugu orain, eta horretarako Izarok hitza hartuko du. Korrikalari txikia, saltari bila, beti ara eta ona horputzen bila. Zer da? Nor ote da, nor? Urtean behin baizik ez duena soineko aldatzen. Zer da? Ara? Ondo, neskak, txiste honak eta asmakizun zailak gaurkoak nik behintzat. Ez dut oraindik erantzuna. Zue jakingo dezuten oski. Bai edo ez? Belearen pose beltza, esferaren ertza, lideltzarik gabe mugitzen den marea, egunen betegi besoen etxea, zure izen eta bizen gizunen amaitzea. Kasango izut behin da berri enaizela emsi, enaizela hemen ezit, min bizi txiki baino bizi bat izagirrapetik ikasi, terrimatzen hasi naizen edo zein naizela ni, da naizta hizkuntzaren laguntza zaurkitu dedan, nire funtsa batzutan gaur bezala, ezinezko imposible da etorriaren telaren zuntzak moztea. This is original reggae music aila, ragamuffin style, tonight I rise up your lighter, we're gonna make a fire for them peaceful fighters. This is original reggae music aila, ragamuffin style, tonight I rise up your lighter, we're gonna make a fire for them peaceful fighters. Bultza zuzen bultza. Egunon Ainhoa eta Jason. Egunon? Egunon. Nola zaudete zuek? Ondo, urduri, lasai. Orduri. Urduri? Oso orduri. Oso urduri? Bueno, baina, seguro primeran aterako zaigula. Badakizu zer datorren orain? Bai. Zer? Albisteak. Albisteak. Goazen albistak entzutera, zer gertatzen da gure inguruan, Jason? Kaixo, aste honetako berriko protagonistak gugeguk. 5. mailako ikasleok gara. Orain dela astebete 5. mailako ikasleok 3 geletan banatu gara. Gelak gainezka genituen eta azken hilabetean 3 ikasle berri iritsi direlako. 3. tutore bat etorri da.
Mikel izena duena eta laguntza emateko Jone etorri da. Orain 5. mailan 16 ikasle gara. Gela bakoitzean, hasieran batzuk negarrez hasi ziren baina orain ondo gaude. Hasieran pozik nengoen eta orain askoz gehiago. Azena azpila izan genuen, bai edo ez? Bai. Eta orain nola gaude, lasaiago? Bai. Bai, gelan ikasle gutxiago, lagun berriak egiteko aukera, gustora ez da. Bai. Bai. Zuek zeinekin zaudete? Kristina. Aber, baino hitz egin. Kristinarekin. Kristinarekin. Baina zu ere lehen, ere Kristinarekin zauden Jason. Eta zu ere unai. Bai. Baina haino ez? Eta aldaketa ondo ez da? Lasai zaudete? Bai, noski. De rebote, por eso salto muros, rompo barrotes, no quiero que demonios dentro de mí broten. Yo les doy la mano, ellos me dan azotes. Me siento libre pero tú me tienes preso. Estoy malito del veneno de tus besos. Por la noche a la Virgen le rezo, pa' que me tire flores y no me deje hueso. Piensa que soy un borracho, que tapo la pena con un petacho. Pise fuerte cabrón sacando pecho, conmigo nunca te falta techo. ¿Qué has hecho? Nunca camino derecho y sin querer pillo cacho, chacho. No sabes, chacho, más si no hay prueba tu herida. Cuéntame la pena, cuéntame la escena. Yo que tanto quería que te cante la vena, Susana la nena. Cuéntame la pena, cuéntame una escena. Yo que tanto quería que te cante la vena, yo mando tuyo, sigo en el barrio barullo, ando metido en la calle, y el cabecito en los flyers, Segidan asteburuko agendaren berri Ainoak emango digu. Eta 8an oraindik hemen gaude, zineforun dago. Martxoak 29an teatroa, amak txalo produzioak eta martxoak 30 zinema azken erregina Firebrat. Badauzkagu gauzak egiteko astebukaeran, ez da? Bai. Zuek, zer egiten dezute astebukaeran? Lagunekin atera, kirola, dantza, musika, erainoa, zuk zer egiten dezu normalean? Nahiarekin jolastu parkean edo Familiarekin ere egon daiteke, ez da? Bai. Eta zuk unai zer egiten dezu? Ni kirola eta Donostira joatena. Eta eskola kirola egiten dezu? Bai. Eta aste honetan ze tokatzen zaizu adibidez? Judo. Judo? Bai. Ze ona. Eta Jason, zuk zer egiten dezu astebukaeretan? Parkera joan, futbola jolastea eta nola daukagu topaketa multikirolan judo. Ze ondo. Astebukaera polita, ez? Judorekin, lagunekin, primerakoa. Oso ondo. Errimak lotu, zer esan nahi den jakin, eta esan nahi den hori nola dierazi. Kantu berrit bat sortzen zen bat alegin, zenbat buru hauste ideien atzetik. Ez da irteten bekalilun hortatik, tatzar bat ilotuta ez du besterik. Oin modura kalkoan ere lokalean entzeiatzen zegoen. Leihopetik pasa naiz egunero lez, baina ezin jakin ikusi nauen. Lokaleko leihotik ikusi zaitut berriz, fabriketako zirenek ez dute jora egiten politak gaberek. Begietan bidoaren orazoazen, zoazen, jakin nahi luke. Egun non Noa eta egun non Noel. Begira, aurreko galdetu diet ea zer egiten duten beraiek astebukaeratan. Eta esan diate eskola kirola, lagunak. Zuek zer egiten dezute adibidez? Nik lagunekin joaten naiz Jaizkibel plazara. Ze ondo.
Eta zuk noa? Eta nik joango naiz zaldian ibiltzea. Zaldian ibiltzea astebukan, plan polita. Beraiek kontatu dizkiguten aparte, asteburuko agendan, beste batzuk ere badaudela konturatu gea. Bai, eskerrik asko. Jarraiean, beste geletatik iritzi zaizkigun grabaketak entzungo ditugu. Aste honetan LH2 gelakoek bidali digute grabaketa. Unibertsoaren inguruko abesti polit bat bidali digute. Entzungo ditugu, bale? Ados, aurrera. Gaia landu dugunez planeten abestia eskeniko dizuegu. Eguzki izarrera bitxu eta handia, inguruan iraka 8 planeta garata, aztertezken ikasten da, Merkurio urbiena, Artizara aurrekoa, Beno, arazo txiki bat eduki dugu, baina berriro jartzeko, prest gaudenean berriro jarriko dugu grabaketa. Orduan, Tamate berriz gorria, Jupiter otorona, Saturno erazuntuena, Urano zazpigana, ta Neptuno azkena. Eguzki izarrera bitxu eta handia, inguruan iraka 8 planeta garata, aztertezken ikasten da, Merkurio urbina, Artizara aurrekoa, lurralde babesleku, ta Marte berriz gorria, Jupiter potoloena, Saturno eraztuntuna, Urano zazpigana, ta Neptuno azkena. Eguzki izarrera bitxu eta handia, inguruan iraka 8 planeta garata, Zirra soltan irredo, bederatzi garrera, non ote dago. ze abesti polita bidali digutena. Hemendik barkamena zeren hasieran fallo tekniko bat eduki dugu, baina aurrera atera dugu. Oso polita. Zuek bazen ekiten ezagutzen zenuten abesti hau? Bai, planetak ikasteko aproposa da, ezta? Bai. Hola danak jarraian esaten ditu, ikasteko aukera, ze ondo. Abesten ze ondo ikasten da. Adi orain lagunak, arkatxa eta papera prestatu. Noelek pertsonai eskutuaren pistak emango dituelako. Lehenengo pista, jolas asko egiten ditu. Bigarren pista, Sony Angel egiten ditu. Hirugarren pista, diabetesa du. Laugarren pista, beste hizkuntza bat ematen du. Bosgarren pista, neska da. Nor da? Noel, berriro errepikatu egingo ditugu, jendeak ondo entzun ditzan. Aurrera. Lehenengo pista, jolas asko egiten ditu. Bigarren pista, Sony Angel egiten ditu. Hirugarren pista, diabetesa du.
Laugarren pista, beste hizkuntza bat ematen du. Bosgarren pista, neska da. Nor da? Espero dugu danok boligrafoa edo arkatza eta paperean idazten egotea dagoeneko. Ta jarraian, aurreko asteko pertsonei izkutuaren asmatzailean norden jakingo dugu. Hemen daukagu gure kutxa, baino lehenik eta behin, baldakizute zeintzan erantzun zuzena. Ez. Ez? Bai. Bai, zeintzan? Alaia uste dut. Eta alaia zein da? Guazeneko bat. Bai, Noelek sartuko du hemen eskua, Noel, sartu eskua. Lehenengo begiratu behar duzu, ea erantzun zuzena den edo ez. Erantzun zuzena da, Noel? Guazeneko alaia. Ondo, eta zeinek asmatu du? Izaro 6 zekoa. Ondo, sorionak Izaro. Eta gogoratu irrati gelaren atarian kutxa berdea dugula, eta atseden aldi garaian zuen erantzunak bertan utzi ditzazkezuela. Astero, opari politak ditugu, eta animatu zaitezte parte hartzera. Eta poliki, amaierara heltzen ari gara. Zenbau zabiltza, Unai? Bai, ondo. Bai, lasai ja. Bai. Nabaritzen da, denborarekin pixkat lasaitzen geha, ezta? Bai. Neri lehenengo irratsaioa ere izan zen, ze urduri nengoen. Belarritik tiratzean zorionak da musuak zuretzako. Orain urtebetetzen txanda iritsi da. Aurrera noa? Kaixo, ninoa naiz eta urtebetetzeak esango ditut. Atzo, martxoaren 27an, 3. mailako haizeak 9 urte bete zituen, eta datorren astean urteak beteko dituzte. Lehenengo mailan apirilaren 4an eta 7an Kiril eta Iker. Maitasun loreak zuretzako. 3. mailan Aner batean. Maitasun loreak zuretzako. 5. mailan Nine Unua 7an. Eta bukatzeko 6. mailako Izanek 9an. Zorionak, egun polita pasa, izan espero dugu. Pozak txoratzen atorni ere gaur zure etxera. Maitasun loreak zuretzako ekartzera. Maitasun loreak zuretzako ekartzera. Zorionak zure urte betetzean zorionak. Da urte askotarako zorionak. Belarritik tiratzean zorionak da musuak zuretzako. Zorionak, belarritik tiratzean zorionak da musuak zuretzako. Gaur bezalaxe opa dizugu urtetik urtera. Aranoa, zure urte betetzea aipatzen irratian polita da, ezta? Bai. Horregatik hartu zenun zuk urte betetzen txanda? Bai. Ondo. Noel, zen bos egon zera irratian? Ondo, pixka bat urduri. Bai. Baina orain lasait zaude? Bai. Bale, eta zuk Unai? Unaia esperto. Galdetu ditu irratsaioan zehar pare bat aldiz eta ja da esperto. Edo ez? Bai. Bueno. Pixka bat. Bai. Aizue, lehen notizietan komentatu dugu gela aldaketak eduki ditugula. Bai. Beraiei galdetu diogu, zer moz zeuden gela berrian, lagun berriak edo, eta zuen valorazioa nolakoa da, gela berrien, Ondo. Lasaiago. Lasaiago zaudete? Bai. Ikasle gutxiago? Bai. Irakasleak lasaiago ere bai gaude? Bai. Zeren ni ere 5. mailako irakaslea naiz. Irratsaioa egiteaz aparte, bai? Bai. Eta lagun jende
berria ezagutzen naizeate? Bai. No, orain alboan eukita gehiago hitz egiten didezute, lehen beste geletan zegoen jendearekin, ez da? Bai. Eta pertsona berriak ezagutzen? Bai. Bai. Jatorra direla? Bai. Oso ondo. Bai. Eta, poliki bukaera ematen hasiko gara. Neri gaurko irratsaioa askar juntzait. Konturatzerako, bukatzeko ordua iritsi zaigu. Eta eskerrak eman behar dizkizuet, ziren oso ondo egin dezute gaur. Bai? Bueno, gustora egon zarete? Bai. Oso ondo. Eta zuei ere, mila esker irratiaren beste aldean egon zareten guzti-hoi. Gogoratu, ostiralero, goizeko 10:00, 10:00 aldera, 105.5 sintonian egoteaz gain, YouTubeko Ezazu irratiko kanalean ere, zuzenean bagaudela. Eta irratsaioaren bat berriro entzun nahi izanez gero, bertan irratsaio guztiak zintzilikatuta daudela nahieran entzuteko. ubebikoitza.sasoetamarrazumaburu.eus atarian ere bagaude noski. Asteburu ona izan dezazuela. Gora gure hizkuntza, gora euskara. Agur! Ez gara